hamarkada luzea da administrazio publikook helburu bat identifikatu genuena guretzat funtsezkoa zen, ezta? Administrazio publikoan edo sektore publikoan euskararen normalizazioan izugarria izan da, egindan bilakaera, baina iruditzen zitzaigun garrantzitsua zela eremu sozioekonomikoan gure inguruko enpresetan ere euskara arian txertatzen joatea. Une horretan sortu zen Lanabes egitasmo horretan bai Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko udalak elkarlanean jardun dute, eta gure helburua izan da enpresei aukera ematea modu voluntarioan euskararako urratsa eman dezaten, lehen hurbilketa bat egin dezaten, eta bide horretan gu bidelagun izan gara, ezta? Eurentzat aholkularitza zerbitzuak eskaini ditugu, itzulpen zerbitzuak eskaini ditugu, jarduera proposamenak egin dizkiegu, bakoitzak ahal izan duen neurrian euskara ere bere egunerokoan txerta dezan. Ulertaraztea izan diegu Arabako enpresei euskara balio erantsia dela, euren zerbitzu eta produktuei balio erantsi bat eskaintzen diela, kontsumitzaile eta erabiltzaileentzako ere zerbitzu berri bat dela, eta zentzu horretan bidelagun izan ditugu eta hori izan da gure ahalegina. Une honetan eta gaurkoan eskuara aurkezten dugu, eskuara Lanabesa da, gainera propio aukeratu nahi izan dugu hitz hori, Gerardo López Gereñuk Voces Alavesas bere lanean, Araban erabiltzen ziren hainbat euskal hitz jaso zituen, eta horien artean eskuara. Eskuan erabiltzeko tresna da, eta tresna horrekin guk orain arte eraindako usta jasotzen joan nahi dugu, gero eta enpresa gehiago hurbildu nahi ditugu ekimen honetara, eta euskarari bide berriak eskaini nahi dizkiogu, espazio berriak eskaini nahi dizkiogu, eta hori enpresen eskutik egin behar dugu, oso pozik egiten dugu gainera, gaurkoan hainbat testigantza entzuna izan ditugu, ekimen xumeak, beste batzuk handiagoak edo anbizio handiagokoak, baina guztiak ere guztiz funtsezkoak.